gaur postre bat egingo dugu. Goazen tximeleta egitera. Ez dakitzuek, baina nik gaur izugarrizko goxearekin esnatu naiz. Prestatuko aldugu zerbait. Animatzen zarete? Badakizue, denok eskuak ondo garbitzera. Has gaitezen! Lizen sormen tailerra. Izugarri gustatzen zaizkit bizkotxoak. Gaur nola egiten diren erakutsiko dizuet. Eta horrela, zuen urtebetetzean jada jakingo duzuen nola egin zuen lagun eta familiarrei. Ze iruditzen! Iepa! Ea ba, zer behar dugu postre hau egiteko? Hementxe, osagaiak. Irina, azukrea, kakao hautsa, 3 arrautza, jogur natural bat, katiluka da esne, gurina, legamia, kakao krema, esne gaina, lakasitos eta filipino galletak. Erabiliko ditudan osagai gehienak ekologikoak izango dira. Eta gehiago luzatu gabe, has gaitezen lanean. Lehenik eta behin, labea 180 gradutan jarriko dugu berotzen. Orain, bol bat behar dugu, eta bertara, hurrengo osagai hauek botako ditugu. Lehen bizi, jogurra. Jogur pote hau aprobetxatuz, gainontzeko kantitateak pote honekin kalkulatuko ditugu. Beraz, jarraian, 2 pote azukre eta 3 pote irin botako ditugu bolera. Apurtxo bat koilararekin nahastu, eta jarraian 3 arrautza botako ditugu. Katilukada bat esne ere botako dugu. Esnearen ordez, olioa ere bota dakioke, baina guk gaur esnearekin egingo dugu. Bukatzeko, legamia sobre bat gehituko dugu. Primeran ari zarete, hori bai hori sasoia. Guztia, ondo nahastuko dugu. Masa homogeneo bat gelditu behar zaigu. Horrela. Txokolatea, ze goxoa! Kakao hautsa hartu eta orain arte egindako masara botako dugu. Zenbat? Zuek nahi adina? Txokolate pixka bat nahi duzuela? Koilarakada bat bota? Txokolate mordoa egotea nahi duzuela? Bota bi! Hori bai, guztia ondo nahastuko dugu. Homogeneo gelditu dadila. Ados? Orain, moldea hartu eta gurinarekin igurtzi guztia. Nahi baduzue, behatzekin egin dezakezue, horrela. Ze iruditzen zaizue? Ze abentura! Bikain! Orain, gure masa goxo guztia moldera botako dugu. Guztia. Eta orain, labera. Labean utziko dugu 40 minutuz egin dadin. Ze gogo gure txokolatezko bizkotxoa jateko. Tatxan! Ze usain ederra daukan. Ikusten duzuen moduan, nik jada bizkotxo gainean kakao krema zabaldu dut. Bukatzeko, emango diogu forma bat. Bizkotxoa erditik moztu behar dugu eta nik bezala kokatu, bien artean tarte bat utziz. Erdian, filipino zilara bat jarriko dugu. Hau, tximeletaren gorputza izango da, eta bizkotxo zatibiak egalak.
Trikimailu txikitxo bat gure postrea oraindik politago uzteko. Adi, apaindu egingo dugu gure tximeleta. Ze iruditzen zaizue galen izkinetan lakasitosak jartzea? Antenak ere falta zaizkio, ez da? 2 mikado palo hemen jarriko ditugu. Zuek nahi duzuena jarri dezakezue. Eta bukatzeko, nire izena idatziko dut. Esne gain pixka batekin. L eta Z. Tximeletaren gorputza nire I letra izango da. Zein itxura polita! Bikain geratu zaigu! Orain badakizue postreak egiten. Zuen urtebetetzeko pastelen zain geratzen naiz, Honekin eta hurrengora arte, lagunok!